Jaio naiz baina, zein da nire lekua, handiaren izua. 87 irrati librea. Zure irratia. Gure irratia. 87 irratia, amets egiten duen irratia. Jaio naiz baina, zein da nire lekua, handiaren izua, norena da mundua. Jaio naiz baina, zein da nire lekua. Bueno, eta esan bezala, Bilbora etorriz, Errekaldera hain zuzen, Etxarriko gaztetxeko kide batekin gaz, bertako egungo egoeraren berri, jakin gura dugulako. Bai. Ongi etorri. Eskerrik asko. Zein da, ze egoera daukagu? Bueno, Etxarri gaztetxea da orain dela 10 urtez okupatuta egon den espazio bat, Rekalden kukutsak auzoan utzitako hutsuneagatik, gazte batzuk Irala eta Errekalde artean dagoen eta urte askotan utzik egon den espazioa okupatu zuten eta urte hauetan zehar hainbat ekimen burutu dira bertan, izan daitezkenak bertso afariak, tailerrak, hitzaldiak eta bar. Orain dela 2 aste, jakin izan genuen apirilaren 4ko desalojo agindua geneukala eta abendu aldera Amenabar enpresak inguruko hainbat bloke industrial erosten zebila jakin genuen eta antza hor bertan Etxarri dagoen lekuan VPOak eraiki nahi dituztela. Eta horretarako, tonalde guzti horretako pabioi industrial guztiak bota behar dituzte Etxarri baita ere. Orduan, gure ustez honek hainbat gauze irantzuten dio, alde batetik eraikuntza enpresen interes pribatuei, porque pastizal bat mugituko da proiektu guzti horrekin, eta proiektu hori aurrera eramango duten enpresa pribatuak izango dira irabazle nagusiak, alde batetik Amenabar enpresa eta bestetik eraikinak eraitziko dituen enpresak. Eta bestetik, udaletxearen zonaldeko urbanizazio planari. Porque ari gara ikusten nahiko agerikoa dela zonalde erabat industrial horri beste izaera mota bat eman nahi diotela. Etxarri dagoen kalean lehen bazeuden trenbideak eta guzti hori kendu egin dute eta berritu egin dute guztia. Nahi diote eman como izaera family friendlyago bat, eta El rejuvenecimiento. Paseotxo bat egin, zure txakurrarekin eta semi. Eta betiko klaseentzat onurak, eta langile klaserantzat, hori da. Ari dira orain hainbat eraikin saldu dira ja, eta ari dira ja etxeak egiten eta, daude publizitatuta hor, eta badaude etxe batzuk 500.000 eurotik gorakoak izango direnak, eta estatu batuetako zenbait inbertsio funtsek erotzi dituztela etxe horiek. Eta hori lehen esan bezala Etxarrin VPOak eraiki nahi dituztela, baina gure ustez hau da udaletxearen estrategia bat, bere aurpegia garbitzeko eta proiektu hori guztia makilatzeko, porque literalmente luzuzko etxe horietatik 300 metrotara VPOak eraiki nahi dituzte. Jakinda gainera VPOak orain, berez daukaten funtzioa ez dutela betetzen, porque Bilbon bertan ikus ditzakegu VPO batzuk 200.000 euro baino gehiago balio dituztenak, edo gehienak daudela miseriazko kondizio batzuetan. Espekulazioa dela eta arazoaren muinera ez doia zela etxebizten arazoa, ez da hori da. Konpontzen. Udaletxe honetako betiko planak, espekulazioa eta pelotazoa. Bai. Eta igual pizka bat ze dinamika eramango duzuta aurrera, edo ze mobilizazio izango dira aurrengo? Ostiral honetan mobilizazio bat egingo dugu Errekalden, martxoaren 28an, 6:30 hasiko da Errekaldeko plazatik, salatzeko Etxarrik daukan egoera oraintxe bertan, desalojoaren aurka gaudela erakusteko, eta baita ere
gaur egun gaztetxek bizi duten egoera salatzeko, porque, pasaren astean defentsa komunitatetik baita ere salatu genuen bezala, hainbat eta hainbat dira egoera larri batean dauden gaztetxeak Euskal Herrian, pues, Etxarri, baina baita ere Burlatako gaztetxea dago orain desalojo arriskuan, aprilaren 24an Kinu gaztetxeak desalojatzeko epaiketa izango du, Durangon epaiketa izango dute aprilaren 3an, eta ez da kasu isolatu bat, ez da? Ez da kasu isolatu bat. Geroz eta zailagoa da gaztetxeak eta gune autogestionatuak mantentzea, porque lehen esan bezala, pues, garrantzi handiagoa ematen diote espekulazioari, etxe bizitza batzuk eraikitzeari, eta ez diote benetan langile klasearen intereseri garrantzia ematen. Hori da. Lehen moztu zaitxu igual irakurketa politikoa egiten ari zinen. Hori, uste dugula ere honek erantzuten diola okupazioaren kontrako ofentsiba bati, lehen esan bezala hori. Hainbat dira arriskuan dauden gaztetxeak, geroz eta zailagoa da gaztetxeak eta egun autogestionatuak mantentzea, eta gaztetxeak edo banalizatzen dituzte, esanez kontzertuak egiteko espazio soil bat direla, edo konbibentziarako arazo bat direla. Orduan, gure ustez gaztetxeak gazte langilontzako politizaziorako, sozializaziorako eta bestelako aisialdi eredu bat garatzeko espazioak dira, eta gaur egun gainera despolitizazioa eta jarrera reakzionarioen gorakadaren testu inguru batean gaudela, uste dugu gaztetxeak badira eta izan behar direla gazte generazio berriak politizatuko dituzten espazioak, eta arrazakeria, matxismo eta fasismoaren gorakadaren aurrean espazio seguruak izan behar direla. Eta zentzu horretan uste dugu ezinbestekoa dela independentzia politikoz jardutea eta langile klaseak espazio propioak izatea. Orduan hori, garrantzitsua da gure ustez lehen esan dudan mobilizazio horretan parte hartzea, erakusteko Etxarriren desalojoaren aurka gaudela, porque Etxarri desalojatuz gero, auzoak hainbat gauzte belaunaldik 10 urte hauetan gure egin dugun espazioak kenduko digute, eta gaur egun Rekalden inguruan daukagun aisialdi alternatiborako espazio bakarrenetakoa delako. Eta hori, gainera Errekalde eta inguruko eragilentzako aterpea bada ere, eta hori kenduko digute. Eta beste gaztetxe bat kenduko digute Euskal Herrian, beste egun autogestionatu bat, orduan hori uste dugu ezin dugula permititu. Orduan hori, jendea animatzen dugu martxoaren 28ko mobilizaziora bertaratzea, eta egunean bertan apilaren 4an desalojo egunean baitare jendea bertaratzeko deia egiten dugu. Aurrekoan, Etxarri egon zen orain dela 5 urte ere desalojo arriskuan, eta azkenean ez zuten lortu, egunean bertan jende asko egon zelako, orduan aurten ere hori errepikatzen badugu, aukerakoa ditugu. Basaiatuko gara. Hori, deia luzatzea eta zabaltzea, gaztetxen defentzan eta oraingoan Etxarriren defentzan, eta berriro errepikatuko ditugu datak. Martxoak 28, Martxoaren 28an 6:30 Errekaldeko plazatik aterako da mobilizazioa, eta apilaren 4an desalojo eguna, bertan Etxarrin. Gure babes osua, beraientzat, zuentzat, eta eskerrik asko. egongo gara. Eskerrik asko. Bia eta zapata uren zaldi gainean, fusilak eskuaren hankan lurrean, Kubako bizan gure jantzi zuten herria, Nicaragua, Sandinista, Chile